Programa hori jaio zen gradu amaierako lan batetik, nun simulazio epidemiologikoak egiteko programa bat garatu genuen, eta honen berezitasuna zen simulazio eremu hau eraiki genuela datu sozioekonomikoak erabiltzen. Hau da, oso espezifikoak dira aukeratzen dituzun lekuarekiko. Eta, gradu amaierako lana aurkeztuta gero, gomendatu zidaten programa itxurosoa zela eta beste pertsona batzuei bidaltzea. Simulazioetako baten egin genuen, zer gertatuko da 2-3 hilabetetan neurririk hartzen ez badira. Dela gutxi gora bera, azkenengo 3 hilabetetan pasa dena. Eta lortzen genuena simulazioetan izan zen kurba bat, nun inzidentzia 2000 arte honela igotzen zela, eta gero gutxi gora bera hor mantentzen zen. Datu hauek 6. olatu honekin konparatu genituen, eta ikusi genuena izan zen, olatuko lehenengo 2 hilabeteak ia kalkatuak zirela. Eta saiatu ginen hortik aurrera ulertzen, kasuen igoera hau zergaitik eman zen, eta datuak aztertzen ikusi genuen, orain Osakidetzan kutsatutako pertsona bakoitzeko egiten den test kopurua 3% jaitsi dela. Ikusi dugu efektiboena aztarnatze sistema dela. Hau da, gero eta test gehiago egin, gero eta kutsatze kate gehiago eteten dira, eta gero eta gutxiago zabaltzen da. 3 simulazio mota ezberdin egin ditugu, eta 3etan aldatu dugun gauza bakarra izan da aztarnatze metodak. Lehenengo simulazioetan, dela Gipuzkoan ikusi dugun kurbaen oso antzekoa dien simulazio hauek, sartu dugun baldintza izan da test kopurua 330 murriztea, puntu batera iristean, saturazio bat simulatu dugu programan bertan. Gero, bigarren teknika bat implementatu dugu test kopurua mantenduz, pertsona kutsatuko, hau da, saturazio gabe, eta ondoren 3. teknika bat implementatu dugu, reaktiboa izan beharrean, hau da, kutsatuen atzetik joan beharrean, teknika preventiboak implementatzen dituela. Hau da, guk esarri dugun teknika izan da gizarteko sektore klabetan, hau da, irakaskuntzan eta lan eremuetan pool testing teknikak implementatzea. Nun test kopuru gutxiagoekin, pertsona gehiago testatzea lortzen duzun. Balio absolutuak ikusten dena da saturazio egoeran 56-57 kutsatzen dela, saturazio gabe zifra hau erdi baino gehiago murriztuko litzateke, hau da 24 inguru kutsatuko litzateke, eta teknika preventibo bat erabiliz, zifra hau oraindik gehiago jaitsiko litzateke 1,6ra, hau da biztanleriaren 1,6a kutsatuko litzateke urritik eta apirilera. Eta baita kalkulatu ditugu honelako teknikak ezartzeak eskatuko lukeen test kopurua. Eta ikusi duguna izan da test kopurua ez litzatekela altuago izango, baizik eta erdia izango litzatekela. Hau da, ekonomikoki merkeagoa izango litzateke zentzu horretan, zer esanik ez, ospitaleratzeekin elkartuta dagoen gastu ekonomiko eta pertsonala kontuan hartuz.